Jarraian entzungo dugun olerkia, Miramar 1954, izen hori zuen etxe batean El Salvadorren idatzi zuen Orixek, kartzelan egon ostean Amerika aldetik ibili zen garaian. Erlijioa da oraingo honetan ere Orixeren gaia. Olerkiaren lerroetan Orixeren alderdirik mistikoena aurkituko dugu. Egonean jardun, jardunean egon, eraginik gabe norbaitek narabil. Olerkian lau atal nagusi aurkituko ditugu. Bat hitzarekin hasten da lehena. Gauaren mendean bat bihurtzen dira, ezin bakanduaz. Orduan naiz bat, bat ni. Beta hitzarekin hasten da bigarrena. Murgiltzen naiz berriz beta baketsuan. Jardunean egon, egonean ari. Bete hitzarekin hasten da hirugarrena. Baina hutsa naiz ni, jainkoak nau bete. Beti hitzarekin hasten da laugarrena eta azkena. Sarbanendi betian zatika, oro bat dira oso eta zati. Adi orain gure errezitalariari. Beti eran sartzen otena izasia, tarteka bederen. Ez muga, ez aldi, ez tarte lasterrik. Betaren barnean beti den arekin bete nago geldi. Bat, ala zakurra iz ez dabilela, isatxe eraginka, ikara belarri. Baina oliagorra suma duela, kuzkur. Batera biltzen ditu, lotuz gorputzari. Burua eta bihotza alde banatara, doazkit egunez, biliran iduri. Gauaren mendean bat bihurtzen dira, ezin bakanduaz. Orduan naiz bat, bat ni. Gauezko bakean egin ez duenak, otoitza sortzeke, zer den ote daki? Gauak, isilak, zer koten aukakuku? Indar oro batuz zer ote naizari? Egonean jardun, jardunean egon, eraginik gabe norbaitek narabil. Beta. Jainkoaren betiren antzera, noiz hasi, noiz buka, ezer ez dit niri. Tarte honek ez du lasterrik, egonak, aztarazi dit noiz otoitza, non hasi. Ari naiz, banago. Betaren bakean, ez axolarik nago otoitza noiz utzi, lurrean nagola dioket igarri. Murgiltzen naiz berriz beta baketsuan. Jardunean egon, egonean ari. Katu elur margo, marrakaz isatsa leunduz. Atea diezaio dan zabal. Eizatik irten da, atzarriz, berriro. Lurrean nagoela dioket igarri. Arraiak uraren azalean zenbait mamu atzemanka egiten baitu jauzi. Ura galdu gabe, alaxe berriro, arnasa galtzeke murgildurik naiz geldi. Bete. Hautsarterik, aldarterik gabe, ni bete. Neronez ez sortu, ez ahantzi. Baina hutsa naiz ni, jainkoak nau bete. Ark ez baitu bazterrik, nik ez dut bazterrik. Ez baita mugitzen, enaiz ni mugitzen. Oro naiz arekin, oro dut nirekin. Miramar eipea, gau ez bitan goxo. Agur, baina hemen barne zaitut beti. Nora nahi noala nirekin zaramatzat. Ez baita niretzat utxik, ez tarterik. Gizain geru diren muixontarrak oro, hemen barne honetan nirekin daramatzat. Beti, sarbanendi beti antzatika, oro bat dira oso eta zati. Anima betian bizi zait, gorputzak badu zori gaitzez aldarteen berri. Zeru goxo honek lurreko min gaitza, ez galtzen. Herria lur honetan atzerri, bizi nadin jauna, naizaino, zurekin. Zurekin bihurtuz bat, bete eta beti.